didate Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoia, negu gorrian gau edo gizon batek jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela bilutsirik daudenentzat. Pertsonen hartu emanak ez dira hobekitzen, zamaroa ez daula laburtzen, baina gizon batzuek gau batez doia dute. Aterbean aize hotzik ez eta erizti joakien elurra karrikan ari da. Irakaspenik ez da. Baina gizon batzuek gau batez doia dute, aterbean aize hotzik ez eta erizti joakien elurra karrikan ari da. Mundua ez da erabatak aldatzen, pertsonen hartu emanak ez dira hobekitzen, zamaroa ez daula Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoia, negu gorrian gau edo gizon batek jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela bilutsirik daudenentzat. Kontatu didate Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoia, negu gorrian gau edo gizon batek jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela bilutsirik daudenentzat. Kontatu didate Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoia, negu gorrian gau edo gizon batek jendeari otoi eskatzen, aterbea kontatu didate Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoia, negu gorrian gau edo gizon batek jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela bilutsirik daudenentzat. Kontatu didate Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoia, negu gorrian gau edo gizon batek jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela bilutsirik